Aupa kaixo, bueno, bideo honetan urrengo limitea batziko dugu, isa infinitura doanean, daukagu adierazpen hau, joango garena eta gomendatzen dizuena beti egiten da, astea gutxinaka, ordezkatzen isa daudenekuan infinitoak, ikusi zemotatako adierazpena geratzen zaizkizuen, eta joan erabakiak hartzen. Lehenik eta behin. Infinito kubora. Hori izango dut, infinito bat. Vale. Infinito bider minus bost. Hor, infinito minus infinito. Vale. Erro kubiko honek, bueno, momentuz utziko du, utziko du momentuz, vale. Erro, vale. Minus. Hemen, zadaukagu hemen goian. Infinito karratura, infinito bediriru, infinito. Minus zazpi bider infinito, minus infinito. Bi hori ja astu egiten dugu. Eta hemen daukagu bi bider infinito, infinito, eta minus bat hori kendu egiten dugu. Vale. Gauza batzuk, ja zuzenean dakigunarekin ebatzea ditugu, adibidez. Hemen daukagun indeterminazioa. Begiratuko dugu gai bakoitzaren berretzailea zenbatekoa den. Lehenengo gaiaren berretzailea da 3, bigarrenarena bat. Beraz, 3 eta bat ordena duten infinitoa dira. Hau denez handiagoa, badakigu honek aginduko duela. Beraz, hau ja, utzi dezakegu erro infinito bezala, baina gu badakigu erro infinito dela infinito. Vale, hau ebatzi dugu. Minus, hemen daukagu, infinito minus infinitu bezalako indeterminazioa. Hauek ari naiz azkarra egiten, aurreko bideoetan azalduta ditudalako, eta ez naizelako horren beste sartuko hietan, vale? Hemen daukat, bi ordena duen infinito bat, bai? Eta hemen bat ordena duen infinito bat. Zein da handiago, bi edo bat, bi. Beraz, infinito hau izango da beste baina handiagoa, beraz, hori izango da infinito positiba. Vale? Infinito, zati infinito. Daukat hau. Orain, begiratuko dut, zelan ebazten den, bueno, infinito zati infinito bezalako indeterminazioa. Vale? Hau baita izan dira determinazioak, baina batzuk oso azkar kalkulatu alditugu. Infinito zati infinito. Vale. Hauetan beti begiratu behar dituzue, bai goian eta bai behian, zeinek daukaten orden altuena. Konparatzen baldin baditugu, hemen goiko guztiak handiena izango da isakarratu hau. Hemen goian bi ordena daukan infinito bat daukagu. Eta hemen behan, altuena izango denez hau, bat ordena duen infinito bat daukagu. Izango denez hau beste baina handiagoa, infinito hau da handiagoa, eta dakigu, goiko infinitua denean bekoa baino handiagoa, goiko infinitua baldin bada handiagoa bekoa baino, eta horrelako indeterminazioetan, orduan idatzi dezakegula infinito eta honek emango digu infinito. Bekoa baldin bada handiago izango da 0. Baina kasunetan denez goikoa, infinito zati infinito. Eta heldu gara, infinito zati minus infinito bezalako indeterminazio batera. Vale, asko esango duzue, bai, baina horretik izan ditugu indeterminazio asko. Eta arrazoi oso duzue. Baina izan dire indeterminazio batzuk oso errazak ebasteko. Beraz ez naiz honekin janaikoa begiratzen berretzaileak oso erraz kalkulatu daitezkenez, joango zarete egiten, eta zaiat espero dut ulertu izan hasi izan da nire prozedura. Azkenean konparatu zein ordenatako infinitoak diren eta handienarekin geratu eta joan egiten. Vale. Orain daukagu infinito minus infinito bezalako indeterminazio bat. Besteak bezala ordezkatu behar diala, baina orain ari naiz konparatzen infinito hau infinito honekin. Eta hori pizkat korapilotsuagoa izan daiteke. Lehenik eta behin, zatikiak ez dauka, alde batetik daukat erroak eta bestetik zatikiak. Pizkat mixa, vale? Zelan nigo dut hori. Alde batetik zatikiak. Zatikiekin zelan jakin bar dut zein den, azkenean galdera da, zein da infinito honen ordena, eta beti geratu bar gara orden handienarekin. Bale, infinito honen ordena, fijatzen baldin bazarete, hemen daukat, isa kubo minus bost isa, eta guztiarro garratura. Zuen lehen tentazioa, zuetakizue, isa kubo izango dela isa baina handiagoa ziur. Eta zuen lehen tentazioa izan daiteke esate, bale, infinito honen ordena da 3. Ez, kontuz errokarratu daukazulako. Eta goratzen baldin bauzue, berretzaileen propietateak, hau ez da, beste bat, berretzaileen propietateak erroak ditugunean, baldin daukagu isaber m erroen, honen ordena izango da m zatiene. Kasunetan m 3 izango zen, eta hemen ez baldin bada zer egertzen, badakizue 2 bat izango dela. Beraz, n izango litzateke 2. Zer esan ditu honek? Honen ordena izango zela 3 zati 2. Beraz, daukagu ja lortuta lehen infinitoaren ordena. Vale? Erroekin horrela aritzen garelako. Eta horrein interesatzen zaiguna da jakitea zein den honen ordena. Zelan ari gaitezke zatikia ditugunen. Oso erraz. Identifikatu behar dugu goian daukagun orden altuen daukan isa, kasu honetan hau izango litzateke, ez da? Karratu hau delako bat baina handiago, hemen baldin badago zer horrek esan nahi du isa ber 0 daukazuela, beraz 0 denez 2 baino txikiagoa, ez aigoa sola. Beraz, goian altuena da 2.
eta horri zatitu bar diogu bean daukagunaren handiena. Horretan ari naizena erabiltzen da, zatitu baldin baukagu isa ber m zati isa ber n, horren orden izango dela m ken n. Beraz, ja liatzen ari naiz, ez da zatitu behar, kendu behar da. Vale? Kendu behar dugu ordena. Hemengo handiena, bi, kendu behar diogu bekoaren orden altuena. Bi, ken bat. Zatikietan horrela egiten da. Erroetan horrela egiten da, handienari zatitu hemen dagoena, eta zatiketak ditugunean handienari kendu beste handiena. Vale? Ez pentsatu infinito honen ordena dela izakarratu. Ze azpian gauza ditugu, azkenan infinito hau ari gara zatitzen beste infinito batekin. Eta beko infinitoak badauka eragina, ordenean, ezta? Orduan ideia da hori. Erroak ditugunean bilatu behar dugu handiena, eta inoiz ez ahaztu zatitzen hemen agertzen den zenbakiarekin. Eta zatikiak daukagunean, hemen goian polinomio bat eta behan beste polinomio bat, egin behar duguna da identifikatu orden altuen daukan isa, edo berretzaile altuena daukana kasuetan bida, eta zatitu behar ditugu hau honekin, eta azkenan berretzaileak interesatzen zaizkigunen zatiketa bat dagoenean, berretzaileak kendu egiten dira. Beraz, bi ken bat egiten dugu. Gogoratu, hau gertatzen dela zatikiekin, eta hau gertatzen dela erroekin. Saiatu modu ikasten oso erabilgarria delako konparatzerakoan infinituak. Vale? Balde batetik daukagu hiru zati bi, eta bestetik daukagu biken bat. Konparatu behar dugu hiru zati bi, bat zenbakiarekin. Badakigu, gogoratu, zatikia konparatzerakoan, modurik errazena da hau adiraztea izendatzaile berdinarekin, azkenan bi zati bi izango da baten berdina, hiru zati birekin konparatzerakoan, badakigu, hiru zati bi eta bi zati bi, zein izango da handiagoa? Hiru zati bi, ezta? Hiru zati bi izango da handiagoa. Beraz, indar edo orden altuago daukan infinitoa izango da hasierakoa. Kalkulatzen baldin badugu, hortaz, limite hau kalkulatzerakoan, ez noa totxo osoa idaztera, ez da zoratuta ere, ni hau egiten duanean, esan nahi dut, hemen agertzen den guztia hor dagoela idatzita, kalkulatzen baldin badugu, infinito minus infinito bezalako indeterminazio batean, behiratu behar dugu lehenengo edo bigarren infinitoa daukan indar gehien. Kasu honetan, lehenengo infinitoa totxazo hau dena, dauka bigarren totxazo hau baino ordenaltuago bat. Beraz, emaitza izango da, plus infinito. Birpasatuz, joan basarete, gutxinaka beti egin horrelako zerbait, joan begiratzen infinitoak gutxinaka zine daukana indar gehien, eta bat bestearekin konparatu behar duzunean, edo horrelakoa konparatu behar dituzunean, nahiko erresa suertatzen da, eta egin aldituzue zuzenean. Baina konparatu behar dugunean, horrelako txorizo bat, beste txorizo batekin, orduan jabai, hasi erabiltzen lehen esandako propietateak erroekin gertatzen den hiru zati bi, eta hemen zergaitik zatikia ditugunean, kenketak egin behar direla, ze azkenean, hemen agertzen diren zenbakiak dira isa daukan berretzaileak. Hori da, hemen daude zenbakiak. Ordena da, isak daukan berretzailea. Bueno, espero hau pizkat argituta izatea, eta horrelako limitak horrela kalkulatu behar dituzue.